nik beti esaten dut, eta igual errepikatzen naiz asko, baina ditut beste lau anai arrebak, ez? 3 anai nerekin, osea, segiditos, bai? Eta haiek desfilatzen zuten eta nik ez. Eta guk elkarrekin ikasi genuen txibilito jotzen, eta haiek ateratzen ziren aitarekin eta nik ez. Nik amarekin, eta nire aizpa txikila espaloietan. Eta beti niretzat beti amets bat izan da. Eta nik mugimendu honi eta aldarrikapen horri eskertu behar diot nire ametsa bete delako. Nik espero nun pixkat, porque bueno, nik ezagutzen dut pixkat nire herria eta banekien etzela izango erresa. Baina, claro, inoiz ez dakizu, ez? Benetan nola izango den. Eta hori, San Martzial kalea oso bortitza izan zen. Emakumez beteta zegoela, eta emakume guztiak guri iraintzen eta gugan juten ziren pixkat hori agresibitate hori. Gero bere haien aurpegiak ziren, hori, como, osea, de odio absoluto, ez? Eta karo, hori, guk egin genuna zen, korrika egin, berriro elkartzeko, San Juan elkartu ginen. Baina oso bortitza izan zen, agresibitatea haundila. Espero ez genuna, torri ginen Ermita kaletik denak elkarrekin, eta Ama Xantalen konpainiak egin ziguten leku bat sartzeko. Hasi ginen desfilatzen, baina hori, iritsi ginen, zenbat metro egin genuen. 5 metro, 6 metro, 7 metro, ja gero San Martzial kalea zegoen eta ezin izan zen. Eta ja korrika eta iritsi ginen San Juan plazara. Lortu genuen babesa hori eta joan ginen udala dauka aterpe batzuk eta han egon ginen, alardea, konpainia guztiak iritsi arte San Juan plazara, eta gero etorri zen generala, egin zuten deskargak, eta dena konpainia guztiak, igual 15 konpainia atera arte, guan egon ginen, denetatik entzuten. Momentu horretan helburua zen ikusten genuen herria oso itxita, ez zuten kasorik egiten gure proposamenei, eta ikusi genuen modu bakarra hori sartzia. Gu prestatu genuen eskutitz bat emateko generalari. Gure asmoa zen iristea San Juan plazara, batzuk uste genuen horrekin egina nahikoa zela, beste batzuk berriz ez, baina argi utzi nahi genion herriari, gu maite dugula San Martzial, gu maite dugula haiek bezala egiten duten, ritual guztia egiten duten bezala, eta gu parte hartu nahi genuen hor. 30 urte pasa dira, gu gure alardea eraiki dugu, horrela behartu gaituzte, eta egin dugu oso harro, ni behintzat oso harro sentitzen naiz egin dugun guztiarekin, nik maite dut nire alardea, baina ni nahi dut alarde municipal bat, noski lehen bezala, baina desde luego ni jarraituko du nire alardean. Gaur egun hori, saltzen den ideia da gehien bat, bakoitzak egin dezala nahi duena eta aukera dugu nahi duen alardean parte hartzeko, ez? Askatasuna egongo balitz bezala, ez? Eta forma orekatuan parte hartu genezakeen bezala, ez? Orduan nik uste hori ideia faltsu badela eta horrela saltzen da. Egia esan transmisioan badago nola egiteko etena edo, nik uste gazte askok ez dakitela benetan nola eman ziren hasierako pausoiek. Saiatu dira pixkat makillatzen nola izan den historia hori eta benetan ez da ezagutzen. Lagunen artean eta auzokideen artean beti nahi izan genuen, hor zegoen airean beti konpainia sortzeko grina eta sortu genuenen artean guk hartu genituen dauden agintari karguak. 2024ko irailean elkartu ginen lehenengoz, hor egin zen WhatsApp bidez galdeketa batea, ezagunen artean meakako konpainia sortuko balitz parte hartuko genuken edo, eta baiezko eman genuen artean, asanblada bat deitu zen 2024ko irailean, eta hor hasi ginen urratsak ematen, eta sortu genuen konpainia, abenduan prentsaurreko bat egin genuen horren berri emateko, eta 2025ean desfilatu genuen lehenengoz alarde parekidean, gure auzoko kide bezala.